Claudio Bravo goratu ez dagoela hemen, baina taldeko kidea da eta bere izena esatearekin etorri da Burrundara eta Claudio Bravo hori omenaldi txiki hori ere. Uste dut Martin Lasarte bere ere aterako dela. Aterako alda. Ez da festarako gonbidaturik onena. Gonbidatu ona izaliteke, baina txispari dagokionean behintzat, baina irtengo da. Bai, hasi dira dagoeneko. Juancho lehenik eta behin. Michelo, hauek ere merezi dute txaloa. Zenbat ordu, zenbat izardi, zenbat lan. Jokalariek dena prest izan dezaten. Eta hauek ere merezi dute omenaldia. Hauek jo bestek adinak gozatu eta sufritzen dute, eta 3 urtean hauek ere sufritu egin dute. Anekdota bakarra kontatuko dizut, nik zoritxarrez Valentziko egun beltzura bizi izan nuen, eta nik orduan Micheloren negarra ikusi nuen, neon ere ikeragarrizko negarguria jarri zitzaian. Michelo bizon handia da, Realeko utileroa, eta egun hartan negarrez ikusi nuenean orduan konturatu nintzen, ze kolpe ikeragarria zen ura Realaren. Zer den guzti hauentzat Reala ez da ogibidea bakarrik beste zerbait da. Orantxe irten dira Martin Lasarteren taldekideak edo laguntzaileak, bigarren entrenatzaile, atezainen entrenatzaile, Roberto Navajas eta Martin Lasarte bakarrik falta da hemen doa. Martin Lasarte uruguaiarra zer dau! Hortxe da, aspaldian ez bezalago keinuak eta hemen doaz danak Martin Lasarteren gana. Taldekideak jokalaria gainera eta Martin Lasarte denek erdian hartu eta dagokion lekura eramango dute. Orain esker garaia heldu da, orain izango da jokalariek, entrenatzaileak eskerrak emate garaia. Zer pentsatu da duten, zer egiten duten, hortxe dira aurtengo protagonista nagusiak, hortxe dira Reala lehenengo mailara itzuli duten jokalari entrenatzaileak, eta badoa Mikel Aramburu izango da kapitaina lehena. Baloiak mantentzen dira hemen. Urduri dago Mikel Aramburu. Ez da gutxi. Bueno. Geu ere urduri gaude. Biz bagarrenik, Azteko eta behin, danoi eskerrik asko, egin esan da gaur egun honetan hemen egotik etoga zaigun danoi nik uste biziozun ez deula egun hau ahaztuko. Usteozun horre ontzate aurreko 2 urtetan egai, danon partez hoxe, eskerrik asko, beti horre ontzatelago eta hori, egun hau eta noain ondo aprobetxau, gozau. Eta txaloa Mikel Arambururentzat. Bai. Unkituta dago kapitaina handiak. Ez bizitan, hemen azken pinen hemen lortuan danona izen da, hemen jokatzen egon gehan ana, gutxillo jokaduen ana, entrenatzaileena, laguntzaileena danana, eta dudik ez hemen Reala zozer baldima hau dana da, zu ezeate Reala, gu momentotan hemen gaude, baina hau zuen garaipena, eskerrik asko. Unkitzeko modukoa. Horitxe da gainera, azken finean jokalariak pasa egiten dira, batzuk etorri, bestea joan, baina pasa ez dena, talegoa izaten da, eta hortxe da Griezmann. ¡Camarero! ¡Eran de champiñones! ¡Champiñones! Gazteak, berreunean, ez du lotxak ibanak erore, Bai berreunean eta baita showa behar denean ere. Bueno, primero, daros las gracias a todos, que me he sentido como en casa, y con vuestro permiso os tengo que cantar esto. ¡Wasele Reala! Giroa dago hemen du kontatzen, entzun besterik ez dago, Wasele Reala. Ondo ikasi du gainera, Bai? Txukun. Orain nordoan. Norden ausarta. Mikel, zure gaitza! Mikel Abaka, Herneonekin. Eskerrik asko, danai, eman dago laguntziatik, ketxita behunin esan genuen zaila izango zala, baina danan artien lortu deu, zorionak, musu handi bat, kartzeletan zaudeten realzale guztioi.
ondo espau, da segi burruken. Hortxe lehen aipatu dugun kamiseta berezi hori, eta honek ere presoentzako izan du bere gogorapen berezia, eta nola ez, horien artean Iker Sarriegi oso laguna dute, Mikel Aranburuk eta baita berak ere. Hortxe, de la Bella, agur bigarrenari, adiós a segunda, adiós. Adi, Balbi Duata. Muy contento por este triunfo que se lo debemos a los jugadores y a todos ustedes que nos acompañaron a lo largo del año. Hay que saber disfrutar de los lindos momentos que nos presenta el fútbol y la vida, ya que son pocos y debemos saber aprovecharlos. Les agradecemos mucho todo el apoyo que nos dieron, tanto en Anoeta como fuera de aquí. Y ahora lo que tenemos que hacer es festejar, festejar y festejar. Eta orain zalantza da gelditu eta ez aldu Martin Lasarte gezer resaino. bai, esan beharko du. Beltuko nitzateke zer etxatea. Eta giba intentzio handiri duen, Porque gran parte de este ascenso es vuestro. Javi Prieto, zutik egon ezin da errenka. Y en segundo lugar, yo en parte de todos los del equipo queremos agradecer a nuestras familias por el vídeo que nos hicisteis, que la verdad que nos emocionasteis y nos han ayudado muchísimo a ganar estos últimos 3 partidos. Muchas gracias. Bai, eta sekretua ailegatu du. Guardiola bide edarra jarri zuen. Bere jokalariak animatzeko familia ekarri diete hauei. Primera, tengo que decir algo. ¡Camareros! ¡Camareros!